Bale, eskerrik asko. Atxalde hon denoi, ongi etorriak gaurko ezoiko udal batzarrari. Eta azten gara lehendabizia. Bueno, lehendabizia gogoratzea hau telematikoki eta presenteak li egingo dugu, eta bueno, lehendabizia aldiz bezala, pues egingo dugu bozketak bozera mailen bidez, bale? Norbait esan badu zerbait, altxadu zabeke eskua eta hitz emango diogu, eta bueno, beti bezala, bale? Bueno, hori esan eta gero, azten gara lehendabizia puntuakin, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea. Bueno, gaia landu genuen otsailaren 15-ko antolakuntza batzordean, gaia da berdintasunerako eta zeharkako gaieretako teknikarien lanpostu bat sortzea, eta bueno, badakizue iaz gure asmoa zen ateratzea plaza, baina azkenean COVID-ekin eta dena ez genuen atera, eta azkenean horten bai ateratzen dugu, eta erabakia izango zen, udal honetako plantilla organikoaren aldaketa hasierako izaeraz onartzea plaza berri honen sortzera xede duena. Bigarren puntua, udal honetako, berdintasun eta zeharkako gaien teknikaria, lanpostu bat da, eta egoera utzik dago. Bigarrena, udal honetako lanpostuen zerrendaren aldaketa hasierako izaeraz onartzea, berdintasuna eta zeharkako gaiaren teknikaria, izeneko lanpostu berri bat sortzen, eta onduzue ezaguarriak, denominazio izango da berdintasun eta zeharkako gaien teknikaria, jornada erdia egongo da, eta plaza bat da, izaera juridikoa funtzionarioa izango da, area edo arloa izango da herritargoa, lanbide sailkapeko taldea abi izango da, osagarri osagaia, destino osagarria 7.900 eta 29.084 euro, eta bere eraizko osagarria 17.600 eta 80,27 euro. Betetzeko modua, konkurso oposizioa lehiaketa barkatu, funtzioak eranskideetan zehazten direnak, horrean. Hirugarren puntua bezala, toki araubideetan arloan indarrean dauden lege esapenak onartzen dituen apirilean 19ko 781/86 legegintzako errege dekretuaren 127 artikuluan zedatutakoa betez espedientea, jende aurrean izatea 15 egunez, alegazioak aurkezteko Gipuzkoako aldizkari ofizialen iragarkia iragatuz, alegazioak aurkezten ez badira, lanpostuen zerrendaren eta plantilla organikoen aldaketa behin betiko onartuko joko da. Eta laugarren bezala, plantilla eta lanpostuen zerrendaren kopia bat bidaltzea estatuko aldizkariari eta administrazioari barkatu eta autonomia erkidegoko organo eskudunari 30 eguneko epean. Bozkazio baino lehen, PS zerbait esateko, Herme? Bueno, nuestro grupo va a votar a favor de esta modificación de la relación de puestos de trabajo, porque entendemos que desde hace tiempo ya este puesto de técnico-técnica de igualdad es una necesidad y por lo tanto vamos a votar a favor. Sí que nos ha llamado un poquito la atención que, así como se ha dicho aquí en varias ocasiones, que ya andabais detrás del tema, que se había consultado con algunas bolsas y que que se estaba trabajando en ello, no sé, nos resulta un poco contradictorio que venga ahora a modificarse esta relación de puestos de trabajo cuando creemos que se tenía que haber hecho con el presupuesto general. ¿Por qué? Pues precisamente porque en el presupuesto general ya había una partida destinada a este puesto, sin embargo no se había modificado la relación de puestos de trabajo, ¿no? Entonces es un poco, no sé, contradictorio esta cuestión. No sabemos si el orden de los factores altera el producto, pero sí que queremos hacer mención a ello, ¿no? Que sin más, yo creo que cuando se aprueban los presupuestos, precisamente si hay alguna incorporación
creemos que es entonces cuando habría que haber modificado esta relación de puestos de trabajo, pero bueno, puede ser que se pueda hacer así también, pero en fin, queríamos manifestar esta contradicción que creemos que es, ¿no? Que por un lado se está trabajando en este asunto, se tienen los presupuestos, pero hasta hoy pues no venía la modificación de la relación de puestos de trabajo, sin más, votaremos a favor por lo que hemos dicho antes, ¿no? Porque creemos que es necesario y nada más. Eskerrik asko, Herme. Ainara, Bilduren jarrera. 2020ko aurrekontuetan Euskal Herria Bilduk baldintzapetu zituen aurrekontuak eta baita bere bozka ere berdintasun teknikari hontan. Alegia indar guztia eta esfortzu guztia postu hontan jarri genuen. Eta gobernu taldeak eta gurekin inolako hartu emanik erakutsi gabe krisi garaian eta Covid garaian aurrekontuetan beraien lehentasunetan ez zuen estimatzen berdintasun teknikari honen beharra. Guk argi dago eta beste aukera eta beste partidu politiko bat izanik ez ditugu zuen lehentasun horiek partekatzen, bai ordea aurten sartzea, lehen mailen etortzea eta behar honen bermea areagotu egin dela esan beharra daukagu Covid garaian. Beraz, pozez jasotzen dugu, ea dauden arazo guzti horiek arazo izateri uzten dioten eta lehen mailen ezagutzen dugun persona berri hau. Eskerrik asko, Ainara. Mikel Eajotaren jarrera. Bai. Egia da, urtea amaitu horretikan aurrekontuak onartzarekin batera beste hainbat dokumentu onartzen dira eta beste udaleko langileen lanpostuen zerrenda. Duda txiki bat daukagu aurrekontua onartzen ez den bitartean eta bertan ezartzen diren programak onartzen ez diren bitartean lanpostuen erlazio hori aldatu daiteken edo ez, zalantzol izan dugu, alik eta azkarren saiatu izan gara nolabete egokitzen eta horregatik handakarkizue gorkoan. Eta 2020 urtea badakigu denak berez izan dela, eta bakoitzak izango du bere irizpidea ez irizpidea, gu printzipioz 2020an beste lehentasun batzu markatu genitu, ez genuen nolabait ere printzipioz gai hau bertan bera usteko asmonikan, baizik eta egoerak atzeratzea ekarri izan digu, eta aukera izan dugunean nolabait ere 2020 barruan, egin ditukolako hainbat ekimen eta hainbat saiakera, horrek nolabait ere ekarri duna da ahalik eta azkarren RPTA aldatzea eta ahalik eta azkarren kontratazioa bideratzea. Eskerrik asko, Mikel. Herme, zerbait izateko, Ainara, zerbait gehiago. Martxoak 4 ditula gogorarazi nahi diot gobernu taldeari besterik gabe. 2021ko martxoak 4. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, zerbait gehiago. Martxoa 4tikan ahalik eta gertuen saiatuko gala kontratazioari bideratzen. Eskerrik asko, Mikel. Hau esan eta gero, bozkatzen dugu. Aldeko bozkat. Hau batez, orduan entzat ematen dugu puntu hau, eta bigarrena pasatzen dugu. Bigarren puntua bezala, dakagu Langarda informazio batzorde berezia ateratzea. Gaita ere, 15ean, eta gaia izango zen Langarda informazio batzorde berezia eratzea. Orduan, erabakia izango zen, lehenengoa Langarda izeneko informazio batzorde berezia eratzea, honako gai honi buruz azterketa, txostena eta kontsulta egiteko, Langarda. Bigarrena, batzordea automatikoki aztertuko da, xede duen garai buruzko irizpidea edo informazioa ematen dutenean. Hirugarrena, Langardako informazio batzorde berezia honako kideak osatuko dute, azkenean talde guztiak aurkeztu dugu proposizioak eta orduan lehendakaria bezala izango da Mikel Pagola, pero proposatzen da Mikel Pagola izatea, presidentea, da gero Urnetako Eusko Abertzaleak bi kide gehiago izango dira Jorge Segurado eta Juan Luis Goikoetxea. Urnetako Bildu udaltaldeko ordezkari izango da Xabier Diurramendi eta Grupo Municipal Socialista Ayuntamiento Urneta udaltaldeko ordezkaria Herme González izango da. Laugarrena, Langardako informazio batzorde bereziak arazoen 25
28 2568 eta /1986 errege dekretuak onartuko Tokio erakundeen antolamentu, funtzionamentu eta araude juridikoen erreglamenduaren 123 artikulutik 126 artikulura eta 124 eta artikulutik 128 sortzera bitartekoan zedetatukora egokoituko du bere funtzionamentua batzordeak 2 hilabetean behin egingo ditu ohiko bilkurak. Eta bosgarrena, erabaki hau udaleko talde politikoei jakinaraziko zaie eta jakinaraziko zaie batzordetan izango duten ordezkariak izendatu beharko dituztela. Idatziz jakinaraziko zaie erabaki hau hartzen dutenik 5 eguneko epean. Hau da, bozkatu duguna eta bozka baino lehen PSE zerbait esateko, Herme? Sí, con relación a este tema, alguna cuestión. En primer lugar, bueno, estamos de acuerdo, vamos a votar a favor de esta Comisión Especial de Langarda, fundamentalmente porque nos comprometimos con los vecinos, se nos pidió que se creara un foro de discusión, de información y de acuerdos con relación al tema de Langarda, que esto ya viene de muy largo y con la finalidad de darle una solución. Por lo tanto, vamos a votar en contra. Lo dijimos en la comisión y lo volvemos a decir ahora, más allá de que sabemos que es legal y hay y se ha puesto una representatividad que legalmente es así, pero a veces yo creo que políticamente también se pueden hacer cuestiones más equitativas. No veíamos bien la relación de fuerzas en esta comisión. 3 miembros del PNV, uno de H. Bildu y uno del PSE. Creíamos que tenía que ser algo distinta. Pero bueno, una vez más, pues no sé, se marca músculo, ¿no? Y nos recuerdan quién manda aquí. Y por otro lado, según el acuerdo que vamos a aprobar, dice que hay 5 días para presentar. Entiendo yo que el escrito que presentó el Grupo Municipal Socialista en su momento para apuntar al titular y al suplente valdrá, ¿no? Digo, vale, ¿no? No, es que como el acuerdo es que en el plazo de 5 días presentarán los nombres del titular y el suplente, pues bueno, yo creo que lo entendimos que era a partir de la comisión, pero bueno, por eso lo hicimos de forma rápida y lo presentamos el 16 de febrero. Pero bien, si vale, pues que conste que lo hemos presentado. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainara Etxebilduren Gerrera. Langardako gaia gure zinegotzi den Xabier Duramendik eraman du garai batzuetan, eta uste dugu oso lan txukun eta fin egin dela, gainera oso ondo ezagutzen duen kasua da, eta horrek ez zuen gobernu taldearen gehiengoa balantzan jartzen. Beraz, guk oso gustora ikusten genuen komisio bat, behintzat, beste representazio batekin eramatea. Hala eta guztiz ere, aurten gobernu taldeak eta alde bakarrez erabaki zuen komisioa betzela beharrezkoa, gainera esplikatu zitzaigun lurraldean eraman zitekela, eta bizilagunek aurkeztu zutenean eskaera lan nahi bat osatzekoa guk aldeko bozka egin genuen, eta gainera horren aldeko autua eman dugu denbora guztian. Orain zuen proposamena Mikel Pagola presidentzian jartzea izanik, gure posizioak onartza besterik ez dagokigu, naiz eta pentsatzen dugun Xabier Duramendik ere lan hori egin zezakela, eta zuek daukazuen lan karga handia ikusita, zentzuzkoa ere hein handi batean ikusten genuela, naiz eta gero bozketan zuek mantenduko zenuketen gehiengo hori. Hala eta guztiz ere, eta hau ere bide bakar batez jaso dugunez, eta nolabait informazio bezala, eta Langardako komisioaren guztiz aldeko bozka emango dugunez, onartzea tokatzen zaigu bere osotasunean. Eskerrik asko, Ainara. Mikel Jotaren.
Printzipioz, batzorde honekin eta barra horretzen diren konpromisoen artean, aipatzen da, 2 hilabetez behin elkartuko dela, hori izango litzateke gutxiengoa. Kontua da, dinamika hartzen balimada eta hainbeste denbora itxaroten ari garen epaiketako sententzia etortzen balimada eta horrek derrigortzen balimada gaitu dinamika eta saioak maiztasuna handiagoarekin lehenago egitea, evidentemente lehenago egitekin algo konpromisorik ez genuke izango eta ojalá zorionez jadanikan gune horretan edo puntu horretan egongo bagina. Egia da, lankarga ugali dago, baina lankarga horretaz aparte, batzorde hau kudeatzeak edo eramateak nolabait ere eramango digun lankarga hori egiteko prest gaude eta gogoarekin nolabait ere, hainbeste urte irauten duen gai bati denen alde, zorionez amaiera bat emateko aukeran egon ote gintezken. Hala ere demora pixka bat egoendikan ere jarrituko dugu gai honekin lanean. Eskerrik asko, Mikel. Erme, zerbait gehiago esateko? Ainara, zerbait gehiago? Komisio hau ere ez da ataskatzen eta aurrera joan eta ebazpenak ikusten joaten dian. Mikel, zerbait gehiago? Nik uste dut ataskatzeko ez da, komisioaren arazoa, nik uste dut beste, kontrataren eskuz dago ataskatzea edo ataskatzea, baina, eskerrik asko. Hau esan eta gero bozkatzen dugu, orduan aldeko bozkat. Hau batez, perfecto. Horrengo puntua osatzen gara, horrengo puntuan da desgaitasun egoera onartua duten edengabeen senidentza diru laguntza emateko araudien aldaketa hasierako izaeraz onartzea. Gai hau landu zen herritargo batzordean, desgaitasuna gaia zen, desgaitasuna egoeran aurkitzen diren adingabe senidei diru laguntza emateko araudia aldatzeko, hasiera onarpena eta gaia azalduko du Mikel Pagola. Azken finean, ez da araudi berri da, bezik eta da, jabanikan urrietako udalak daukan araudi baten inguruan egiten den aldaketa bat. Aldaketak bi konkretuki, bi dira araudi horretan egiten diren aldaketak. Ez zuzen ere, batetikan 3. artikuluan aipatzen da onuradunak zen izango liateken eta hor egiten aldaketa da 18 urtera arte luzatzen dela, handitu egiten dela, zabaldu egiten dela, laguntza hauek eskatu ditzaketen personen adintartea, hori batetikan, eta bigarren aldaketa egongo litzateke azkeneko klausura gehigarri horretan. Eta klausura gehigarri horretan agertzen da persona bakoitzeko diruz lagundu daiteken, zenbatekoaren inguruan, zenbateko desgaitasun aitortua daukaren arabera, horren baitan ere ze kopuru, ze portzentaiak, gehienez ere nolabait ere soldata gordina, hilabeteko soldata gordina bider 300 eta hori 14 hilabetez biderkatu ateratzen den kopurutikan berakoak nolabait ere jaso ahal izan detzaketela laguntza hauek. Orduan, aldaketak bi horietxe dira. Orain arte beste gauza guztia berdin mantentzen da, eta honekin eman idana da aukera portzentaiak ere, segun eta behar gehiago izan dezaketen eta desgaitasun portzentaia handiagoa izan dezaketen kasuen arabera, hori preferentziak egin behar badira, horiek izan dituzela benetan nolabait ere onuradunak aterako direnak diru laguntza lerro honetatik. Eskerrik asko, Mikel. Hau esan eta gero, bozkatzen duguna da lehendabizia, desgaitasun egoeran aurkitzen diren adingabeen senidei diru laguntza emateko araudiaren aldaketa hasierako izaeraz onestea. Bigarrena, 30 lanegunez iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espedientea jendaurreko informazio aldian jartzea interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak derizkioten reklamazio eta iradokizunak aurrez didazten, jendaurreko informazio aldia igaro ondoren ez balitz erreklamaziorik edo oharrik aurkeztu behin betiko onartutzat joko da aipatutako araudien aldaketa erabaki berrik hartzeko beharrik gabe. Izan da bozkatuko dugunak, bozkatu baino lehen bezala Erme PSren jarrera edo
Sí, bueno, solo decir que todo lo que esté relacionado con concesiones de ayudas económicas a familiares de personas menores con discapacidad, pues bueno, va a tener nuestro apoyo, nada más. Eskerrik asko, Armi. Ainara Bilduren jarrera. Gainera Euskal Herria Bilduk zailtasunean dagoen edozein familia, edozein egoerari eragingo dieten, positiboki eragingo dieten edozein politika babestuko du. Aldeko bozka. Eskerrik asko. Mikel, EJaren jarrera. Arrazoan nuen esan dago, baina printzipioz guk ere herrian behar egoeran edo laguntza jasotzeko beharrean aurkitzen diren familia hauei laguntzeko bideratu egiteken edozein programa proiektuen aldeko jarrera izango dugu beti. Eskerrik asko, Mikel. Zerbait gehiago, Erme, Ainara, Bildu, hemen ez da, orduan bozkatzen dugu. Aldeko bozka? Hau batez berriz, ondo, eta laugarren puntura pasatzen dugu. Udal talde sozialistako ordezkari gisa herritargoko informazio batzordetan parte hartu behar duten udalkideen aldaketaren berri ematea. Ez dakit sozialisten gai bada, igual Armene dezu orkestu zen da gaia, edo nik azaltzen dut. Sí, bueno, más que otra cosa, comentar lo que hemos argumentado en el escrito, ¿no? Que bueno, que transcurrido el tiempo de esta legislatura y ante la imposibilidad de poder conciliar la vida laboral con los horarios que se marcan en algunas comisiones y en los consejos de administración de las dos sociedades, pues hemos tenido que notificar el cambio de titular y suplente, ¿no? Y en este caso, sobre todo, fundamentalmente los consejeros, en los consejos de administración, que no hay suplente, por lo tanto solo es titular, y es por lo que hemos procedido a hacer esto, ¿no? Totalmente imposible conciliar la vida laboral con estos horarios. Gracias. Eskerrik asko, Arme. Honen berri buruz, Bildu. Gure aldetik esan, Konsuelo, penaz bizitzen ari garela kontziliazioaren zailtasuna, oso ondo ulertzen dugula, empatizatzen dugula asko zurekin, pobretu egiten da ezin kontziliatu izan horrek, eta naiz eta Ermerekin noski beti bezala hitz egiteko bidea edukiko dugun, espero dugu zu ere beste foroetan ikustea, ze uste dugu mai hau emakume batekin eta zure esperientzia daukanarekin aberastu egiten dela. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, zerbait izateko? Evidentemente, alderdi sozialistak egindako proposamenoen aurrean ez dauko inolako arrazorikan, eta zentzu horretan arrazorikan gabe baiezko amatea besterik ez zaigu tokatzen. Eskerrik asko, Mikel. Zerbait gehiago, PSE, Bildu ez, orduan, ja, hurrengo puntura pasatzen dugu. Bueno, bosgarren puntua alkatetza dekretuaren berri ematea, COVID-19 aurkako neurriak. Bueno, azkenean, zona gorrian sartu genuenan neurri batzuk hartu genitun, orduan, pues, ezagutzen duzu dekretua, ez dakit horrenari buruz, esplikazio bat edo zerbait behar dezue, edo zerbait ezaltzeko, ez? Orduan, nontzat ematen dugu. Eta pasatzen dugu azken puntura, martxoaren 8-ari emakume nazionarteko eguna, buruzko erakunde adierazpen proposamena. Edeletik iritsi zaigu proposamen bat, bozerenaren batzarran jorratu dugu, eta ziren ontzat eman dugu. Eta konpromisoak edo udalenek honek bere eskumenen esparruen barruan konpromisoan latzen ditugunak hauek izango dira. Gizartean zaintza antolatzeko ereduari buruzko eztabaida bultzatzea eta eztabaida horretan buru izatea, bizitza erdigunean jartzean oinarritzen den ikuspuntu feminista batetik abiatuta, zaintzaren erantzunkidetasun sozial eta komunikazioetako bidean bigarren analizia egitea genero ikuspuntutik kolektibo zaugarrienen egoerari eta behar izanei buruz baita COVID-19 ondoriei buruz ere eta hori aurre egiteko premiazko neurriak martxan jartzea.
urrengo puntuan izango da, COVID-aren krisiaren eragina arintzeko onartzen diren neurri guztietan genero ikuspuntua gehitzen dela bermatzea, laguntzen eta babes programez den bezain batean. Urrengoa, konponbide bidegarrian aztertzea eta ezartzea adingabekoen eta mendekotasuna dutenen zaintzari laguntzeko tokiko zerbitzuentzat zaintza baldintza duin eta bidezkoetan egin dadin saiatuz edo eta erraztuz bai ematen dutenentzat, bai jasotzen duenentzat ere. Udalen berdintasun plangintzetan espreski azpimarratzea emakundeen alduntzea zaintzaren balioa eta ari dagokionez gizonek dutenen erantzunkidetasuna, berdintasuneko tokiko politika garatzeko eta genero politika guztientzat zehar lehorroa izateko erabiltzen diren giza baliabideak eta baliabide tekniko eta ekonomikoak sendotzea eta babestea, eta azkena tokiko zaintza sare komunitarioei babesa ematea. Hori izango dira puntuak, konpromisoak hartzen dituguna, eta, bozkatu baino lehen bakoitzaren jarrera, ezta PSren jarrera, Hermen? Bueno, yo creo que este año, el día 8 de marzo, y esta declaración institucional que vamos a aprobar, creo que si bien es cierto que siempre que se hace una declaración institucional con relación a este día es importante, yo creo que este año ha sido, creo que lo han clavado, ¿no? Y el título lo dice todo, ¿no? El papel de las mujeres durante la pandemia y la crisis global de los cuidados, ¿no? Es un tema que ya ha salido en este ayuntamiento, en distintas comisiones y quizá en algún pleno, no recuerdo bien, pero con el tema del técnico de igualdad, en fin, siempre se ha abierto un debate y siempre hemos puesto sobre la mesa que este año de pandemia, pues la verdad, tenía una crisis sanitaria, tenía una crisis económica, pero fundamentalmente tenía una crisis de género, ¿no? Y poco a poco lo hemos ido constatando. Estamos totalmente de acuerdo con todo el argumentario y sobre todo y fundamentalmente estamos de acuerdo con los puntos, ¿no?, de compromiso. Está nuestro compromiso, porque esto no deja de ser una declaración institucional que al final, pues bueno, queda muy bonito ese día. Quedamos muy bien, es unanimidad y tal, pero esto nos compromete solo un poquito de palabra, ¿no? Por lo tanto, el Grupo Municipal Socialista se compromete aquí públicamente en este pleno a llevar adelante una moción para el próximo pleno ordinario con los puntos que vienen aquí en esta declaración institucional. Lo registraremos por el registro del ayuntamiento y lo someteremos a la votación del pleno, que creo que eso sí que va a ser no un compromiso solo de palabras, sino tendrá que ser un compromiso de acción, ¿no?, y realización. Nos parecen unos puntos muy interesantes, más allá de que se puedan aplicar más políticas, que seguramente sí, pero estas nos parecen importantes. Por lo tanto, nuestro compromiso aquí público de que registraremos una moción con estos puntos, con los que hoy adquirimos un compromiso en una declaración institucional, pero queremos que vaya más allá de esa declaración institucional y que durante este año podamos recuperar un poquito, porque yo creo que sí que se ha dado algún paso atrás en temas de género, ¿no? Por lo tanto, haremos eso. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainare Bilduren jarrera. Eudelen testua irakurtzen baldin badegu eta Partido Sozialistaren hitzartzea entzun eta gero izenburuan bete-betean asmatu duela pentsatzen dugu Eudelek. Gainera, zaintza bizitzan programak
horiek denak guretzako borroka bat dira, badaramagu ja urte luzea, 2 urte betetzera goaz, eta hor goaz, ezta? Datu estadistikoak eskatu ditugu, zegertatu da COVID, nola dago emakumea urnietan, azkenean, buger horrek inkesta bat luzatu dugu urnietako emakumearen inguruan, inkesta horretan jasotzen ari garen datuak negargarriak dira, eta pena handiz jasotzen duguna da, udaletxe honi eskatu. Vale. Horen bai? Vale. Orduan, gauza da, jasotzen ari gara, emakumeari egintzaion galdeketa bat izan da, modu telematikoan eta kuadro bat ikusi nahi genuen. Bueno, kuadroa terrorifikoa da. Picassok ere bera ametxik aiztuenean ez duke horrela jaso. Orduan, ikusi dugu ze kartelekin aurkezten dugun, martxoak 8, orduan batetik ikusten dugu adierazpen instituzionala eta gero ikusten dugu koherentzian bat ez datorren gure ikuspuntutik ez datorren kartelera bat. Kartelera horretan batetik ikusten da emakumea eta kirola. Emakumea eta kirola, bale. Emakumea eta kirola batetik Nafarroko kirolari pilo baten argazkiak ikusten ditugu politak, ikusi ditut denak, politak, zoragarriak, baina uste 20-an ezin izan ditugula apenas praktika horiek egin ez emakumeak eta ez inor, baina emakumeak ere ez. Zergatik emakumeak ere ez, bere zaintza kaltetua egon delako, zaintzaren sostengua emakumeak eraman duelako. Eta beste alde atentzioa ditu diana da, niri burura etorri zaizkit. Ostras, eta urnietakoak? Ainhoa Ostolaza, Mari Jose Sardón, Eva Esnaola, Naikari Gartzia, Ainhoa Jauregi, Olatzo Briozola, Federatuak, Urnietarrak, non zauden beraien argazkiak, ez ditu bekaien ikusi. Oain, berri izan duzuen, aparrak oso politiak denak, gustatu zaizkit. Ukeren inbertsia ere 56.000 eurotako egiten dugu, zergatik ez Urnietako neisken argazkiak ikusi bertan? Zergatik ez, 56.000 euroko inbertsio bat egiten dugu, ez da, elkarte horretan. Aurten 51.000 uste, okerez banago zuzendu, oker banago. Semifederatuak, Idoia Esnaola, Maite Begiristain, zenbat emakume ditugu gure enbajadoreak kiroletan. Beraien familiak zaindu, beraien etxe aurrera eraman, borrokatu sistema honekin, eta alare hartu eta frontalarekin mendian ikusten ditugunak, zenbat. Eta zuek ez dezu hori kontemplatu. Zuek argazkilari bat ekarri dezue, oso ikusketa polita eta kartelera bete dugu, oso ondo. Ilustratzaileak Urnietarrak, Nekane, Maitane, Arantxa, Ainarako zumendu du, ziur baietz, izenare polita. Zer espero genuen kartelera horretan? Espero genuen zaintza, zaintza. Espero genuen pertsona hauei, Urnietarra hauei, galdetu izate aurretik nola bizitu duten hogei. Zezin egiten dizuet, enkuesta konpartituko ditut. Negargarria da nola bizitu duen Urnietar emakumeak COVID-a. Eta gu Urnietako udala gara, ez aldala. Beraz, ez genuen hori espero. Ez genuen espero Maitelanen informea hain motel eragitea. Espero genuen lehenago eragingo zuela. Eta baita ere espero genuen, eta komisioan aipatu genuen, herritargo komisioan, eta bertan teknikari burua garbilo adierazi zuen, baliabide eza daukala. Orduan hemen Euskal Herria Bilduk egin behar den kritika da, bai eudelen kartelari, baina konpromesua sendoa izan dadila. Ez da egun bateko argazkia izan behar du proiektu bat, eta izan behar du egiten sinisten dugu zerbait. Ezin dugu izan kedabien batzuk, izan behar dugu aurrera begira gauden kartelera baten defendatzaileak. Beraz, eta Partido Sozialistari eta nire taldearekin kontrastatu baino lehen arriskatzen naiz esatea, probablemente gure aldeko bozka izango dula mozio horrek. Kontrastatu behar de taldearekin noski, baina probablemente puntu hauek betetzearen alde egongo gara. Eudelek uste dugulako egitan asmatu duela hitzarekin. Ez ordea Urnietako udalak bere kartelarekin. Ez dugu zaintza hitza ikusi, ez dugu kontrasterik ikusi, ez da debaterik egon. Eta Urnietarrik ez dugu ikusten. Hori da guk ikusten duguna. Beraz, martxoaren 8an Urnietan, kartelera horretan ez dago emakumearen, Urnietako emakumearen representaziorik. Hori da guk ikusten duguna. Ondorioz, eta gobernu taldeari eskatzen diogu, teknikari buruaren hitzak entzun, benetan giza politikak abian jarri, eta ez ditzagun bakarrik egin politikak
betiko familia sistema egonkortuei begira, baizik eta zailago daukatenei begira, beste modelo familiar batzuei begira, zeinak eramaten ditun kargak, krisian norman erortzen da narrakala, hori da gure ardura, politikari bezala hori da gure ardura, eta guk hartuko dugu. Eta zuek luzatzen duzuen edozein proposizio horren aldeko, edo edozeinek proposizioak egiten dituenean, gu bertan egongo gara. Aportatzeko, gure ideiak emateko, eztabaidatzeko, eta hurrengo martxoaren 8ko kartela, ojala, herriarekin eztabaidatua izatea. Bertan egongo gara. Eskerrik asko, Ainhoa. Mikel, eajaren jarrera. Hor, aipatu da, Euskal Herria Bilduko bozeramanak aipatu inkoherentzia, zinkoherentzia, kontutan hartu behar da, nik uste programatzeaz eta pixka jakiten baldin badu ulertuko dela martxoaren 8 inguruko planifikazioa, programazio hori guztia ez dela bapatean egiten, ez dela bi honetan egiten aste beten 10 egunetan, baizik eta aldez aurretik egina dagoela. Aldez aurretik egite horretan egiteko moda daude, guk orduan ez genekin, eta nik uste inorketzekiela zer zetorren eudelen izango zen testua. Hori azkenen aldian etorri delako, eta horren inguruan ez genekin beraz, inkoherentzia ez baizik eta aurreko urteetan, eta bai guk, eta bai inguruko zeren aztertzen egon duela, zer nolako programazio daukagun, dauzkaten inguru, eta nik esango nukeiak Gipuzko osoko herrietan, eta esan da guztietan antzeko gauza daude. Zergatikan, beraien programazio lanak ere hilabete horretikan egiten direlako, orduelako kontratazioak, espazioen kudeaketak, eta horiek ez dira egiten bereharako batean. Azkeneko 15 egunetan jaso genuenetikan dokumentu udelekoa aldez aurretikan egina zegoen. Hemengo eta herri gainontzeko herrietako programazioak. Beraz, inkoherentziak egon zitezken. Lanketa honen inguruko proposamenak egon dira, baten egongo zen, baino herri gehiagotan egongo dira, proposamen hori jarraitu ez dutenak, jarraitu dutenak baino. Hori alde batetik. Bezaletik, nolabait ere, aipatu beharra dago, erabat ados gaudera, printzipioz, hitzetetik ekintzetara pasatzeko hori guztia egin beharra dagoela, eta hor, aipatu behar da baita erakunden arteko badagoen lankidetza, ez da? Gaur betan adibide jakin dugu estatuko itunaren barruan jasotzen diren diru laguntzak ere zen izango diren nolabait ere urte honetan urritako dela jasoko dituenak genero barrakala eta antzeko gauzei aurre egiteko prebentzio, sensibilizazio, kanpaina eta horrelako gauzak egiteko ere. Gutxinez 4.200 eurotik angora jasotzeko aukera izango dugu, beraz horre aukera badaukago hainbat programazio egiteko, orduan nik uste hori nabarmentzekoa dela, eta lanketa hau gure aurkigunez urritako dela, baina gainontzeko erakundeen laguntzarekin ere egin beharreko kontu bat izango litekela. Eta printzipioz hori nabarmentzea, zentzu horretan. Eskerrik asko, Mikel. Arme, zerbait esateko, Ainara, Bildu zerbait dago? Gogorarazi behar dio gobernu taldeari liberazioei begira, oposizioko taldeko portzentailik handienak jarduera pribatuan egiten dugula eta bai oso ondo ezagutzen ditugula zein diren antolaketak eta programen kudeaketak. Gainera ezagutzen ditugu instituzioan barruan egon gabe. Orduan gogoratzen dizuegu ibilbide politikotik at gaudela gehientsunak eta hemen jarduera pribatutik gatozenak. Beraz bai oso ondo ezagutzen ditugu borroka horiek. Bestalde baita ere esan, eudelek zertzekarren ez genekiela, baina COVID-ak zerrekarri duen bai genekiela. Edo ez dakit. Eta ondoko herrietan zer gertatzen den, egia esango dizuet, ez daukat astirik ondoko herrietara begiratzeko, nahikoa lan badauka Urnietan, eta Urnietako hautsa garbitu ondoren akaso bestetara begira genezake. Nik egia esan Urnietari begira egin dut hitzartzea, gure taldeak hala adostuta. Bestalde Maitelanen aurkezpenari begira jarrita proposamen batekin gatoz, eta proposamen hau da udal taldeari bakarrik egin zitzaion erakusketa Maitelanena, eta agian izan zitekeela interesgarria herritarrei ere erakustea azkenean Maitelanen lana eta emaginak egindakoa oso esanguratsua da, COVID aurrekoa da, beti COVID-en inguruan gaude, baina COVID aurretik ere bazen arrakala, eta proposamen bezala hemen luzatzen dugu hori, lan hori herriari ere luzatzea, eta agian irudi grafikogo bat erakusteko aukera ematea.
proposamen bezala, esaten dugu. Eta besterik gabe ez daukagu gehiago ezer aipatzeko. Eskerrik asko gainera. Mikel, zer gehiago? Pina bardura, Batetikan, Euskal Herria Bilduko bozera maila goratu behar diot, Euskal Herria Bilduko zinegotziak eta udaleko dozin zinegotzi izan ikan instituzio barruan gaudela. Gobernatzeko erantzunkizunik gabe, baina denok gara instituzioko ikide eta bakoitza bere erantzukizun, baina jasberri izan dezake, baina guztiok daukagu. Eta nagusiki hori, ikusiko dugu hemendikan aurrea zer ematen duen, eta esan bezala printzipioz, hitzetetikan ekintzetara pasatzeko horretan, nolabait ere, hainbat gauza izango ditugu, eta ahalik eta azkarren kontratatzea asmoa daukagun berdintasun teknikari horrekin, hainbat gauza gehiago egiteko aukera izango dugu, kontutan izan da baitere, hirugarrengo berdintasun plana gainean daukagula, eta hor ere hainbat ekimen, hainbat gauza etorriko zaizkigula, herriko emakumeei nolabait ere onura ekarriko diena. Eskerrik asko, Mikel. Eta gero, nik uste dugu bozkatuko dugula. Orduan bozkatzen dugu. Bozkatzen, ez da? Lehen esan. Bai, orduan aldeko bozkat. Berriz dago batez, eskerrik asko. Honekin bukatzen da gaurko ezoizko udalbatza, orduan eskerrik asko denoi eta hurrengo arte.